kantu saiora etortzen den pertsona batek, aspaldi orain 50 urte, bere kantuak egin zituen, eta hortxe gordeta zauzken eta isilia. Baina, asmatu dugu honea gonbidatzea, eta urrengoa, hortxe daukagu. Saio batzuk egin zituen, tartean, hor Trinitate plazan, guti hor goiak esatzen du, apala, berose, zitzen. Piskatxo bat aldatuta, baina hor daukagu Itziar Arrieta, gurekin lankidea edo kantuzalea da. Orduan txalo bero bat, azkenik badigu. Horrein 50 urte, egindako kantu bat, Gasteiz, eta esan dugu, hau gaur eskaini martezu, derrigorrez, eta kostatu zaigun bizitzea, baina etorri zaigu, eta kantatuko digu Gasteiz abestia. Probatu dugu, gana ondo dagoen. Gasteiz. Eskatzen zirela, zakurrak tiro bota, eta betiko hilak dira. Zakurrak tiro bota, eta betiko hilak dira. Gasteiz, Gasteiz, nola gelditu zara. Gasteiz, Gasteiz, nola gelditu zara. Baina ez dugu isildu beharrik, denok elkartu eta bozal bat ipini. Denok elkartu eta bozal bat ipini. Gasteiz, Gasteiz,